hasieran esan nik pixkat nervioso edo, enegixelako berez zer izen bizan saioan, ez da aurreko saio pare bat ikusi, bere osotasunin zer izen bizan enegixelako. Eta adibidez, sarduekin inbiderreko ofizizioen, igual arek emutezten ardura geixen. Eta gero saioen zier, igual orduen disfruto geixen, ez? Eurekin kantuen. Bueno, jakinda gaur azkeneko saioa zela, eta azkenean saio bakoitzean, truke eta azalpen eta zori guztiekin azkenean bertxotarako aukera handirik ez da egoten, da beti nahi ez zehoze berezia utzi, zehoze gogoratuko den zerbait egin, eta nik uste ansiedade handiegiarekin hasi nahi zelan, eta uste saioa bera ere pixkat hasi dela temperatura hartu ez nire bezala, eta erditik aurrea uste pixkat emozioak irabazire egin digula, eta saioa ni unkitu inez, eta uste jolas egin degula, nahar pixkat ere egin dugu, eta beti dago beldurra hori ez, aber oso barne konsumokoa izango da, edo gaztean zer ibili geran ontzako saio bat izango dut ezan, baina nik publikora begiratzen dut, da ikusten jendea gozatzen nahi zela, jendea unkitzen ari zela, eta alde hortatik oso gustora saioakin. Saioen aurretik bainatei komentutzat, bilur bat banaukela, Aramaixo herrimuruen gai ginen aretu beteteko, eta saio desberdin hontarako publiko ekarteko. Eta hastien beholan ibili gare, eta nien zagatia ataten hortara begire. Baina nik uste eta azkenien jendien erantzune itzela izen dela, jendia gozatu dagoela, eta horren adibide izelik bukaeran zelan altzau diezen danak bapatien eta txalo baten eusen, ez da dit. Horrek erakusten dauz saioa heldu dela herrire bai. Alde batetik holtza gainean, beti saiatzea, saioan pixua bakizu azkenean bertakoei tokatzen zaiela eramatea, pixkat esplikatzea kodigoak zendian bertso saio baten barruan eta alde hortatik, uste etorri dan taldearekin suerte handia izan dugula, oso harrera ona egin digute beraiek ere guri, oso irikita egon dira proposamen guztitara. Eta bazeukaten gogoa beraiek han egiten zutena erakusteko eta pixkat kontestu hori ere azaltzeko eta uste saiotan hori lortu dugula. Eta aldi berean gurekin jolaseak ere, uste gerri desente ekarri dutela eta alde hortatik ondo. Eta gero ja mugimendu bezala eta holtza azpiko plan hortan, zertarako ekarri ditugu edo zerra bilatzen duguna ez. Eta alde batetik, beraien kezkak neurri baten gureak ere badiala, transmisioaren kezka aipatu dugu saio ez kanpoko elkarrizketetan, hizkuntzaren kezka ere bai, herri bakoitzan oso desberdin bizi da gauza bat eta bai bestea. Eta irakurketa orokor horiek nik uste aurrera begirare emango digutela zer pentsatua. Eta gero beste zatia saio bakoitza herri batean eginda, herri hortako bertso eskolarekin saiatu gara aldan neurrian antolatzen eta pixkat herri hortan ere utzi dezala zerbait. Ikusi marko da ze utziko duen horrek ez. Nik uste bertso eskola batentzako eta bertso eskolan da bidean jendeantzako beharra dela bertsotik eta euskeratik jende hori ezagutzea eta pixkat entrenamendu hori jasotzea. Gero hurrengo pauso dago eta herrian bertan sendotu behar du mugimendu horrek, hausnarketa horiek, eta hori aurrengo hilabetetan ikusiko duguna. Nik uste tanetik egula ikasteko, seguro guk zurrunegi jarruten dugula eta eurek igual kontrara, ez? Plazerra da hori ikusti eta ikusti zelako desberdinekaren, eta aldiz bukaeran igual talde irudi bat emun dugu. Gu zurrunegi, ez eurek mugimendu larrekin, baizik eta bertako doinu bat zelan eurek ikasi dauen hastien zier, zelan barneratu da bien, eta zelan izan garen gai danok doinu horren pien irudi homogeneoago bat emuteko.